Baina Sarasola, zeharo kitzikaturik nago, zer esango duzu berririk Haur besoetakoa liburuaren inguruan? Zer orain arte esan ez denik? Saiatuko naiz, baina utzi aurretik pixkat esplikatzen zein den historioa, ez? Bat gehienek jakingo dute, oso liburu ezaguna delako, baina laburki esplikatuko dut zertan datzan liburuak. Protagonista da gizon bat, izenik azaltzen ez dena, 30 urte inguruko gizon bat, bizitza erabat hautsia duena, bakarrik bizi da, nobelako hasieran badauka emazte gai bat, ezkontzekoak direnak, baina bestela alkoholizatua bizi da eta neko etxituta, ez da. Eta bere bizitzaren pizgarri bakarra Teresa izeneko haur besoetakoa da, 11 urteko haurra, eta nolabait kontatzen du liburuak maite mintzea esan dezakegu, nahiz eta zalantzan jar daiteken hori maitasuna ote dan, edo desioa agian hobeki esana, gizonarena Teresarekiko. Hori da, nolabait harreman hori da, kontatzen dena novela guztian zehar. Eta orain, sumatzen hasia zen gorputz eder hori, bere edertasun mozkorgarriagatik eta guztiz ere, sinbolo bat baizik etzela. Haren bihotz urduria herriminez jotzen zuen zerbaiten sinboloa, baina inoiz ez zuen orain sinbolo hori behar bezala ikertzeko astirik izanen. Hain gazte zelarik, Teresak ez zuen hainbat aldiz adin horretako aurrek duten mehetasuna erakusten. Naiz, zeruari esker, etzen oraindik formatua neskato goiztiarregiak diren bezala. Baina emakume baten eztitasuna zeukan haren larru esnetsuak, eta haren izterrak, mardu eta fresko zirenak, berotasun batez iraganak izaten ziren gizonaren eskuak haien gainean zabaltzen zirelarik, eta barruko aldera ez diki oratzen zituztelarik. Jon Mirande, oso Jon Mirande agertzen zaigu liburu honetan. Bai, eta beti irakurri izan da liburu hau bere ideiekiko, ezta. Hor, Jose Azurmendik erreportaian esplikatzen du, nola dagoen lotura hori. Eta horretaz gain, duela 4 urte edo, esate baterako, Bernardo Atxak hitzaldi bat eman zuen, eta hor egin zuen interpretazioa nobelarena nahiko kritikatzen, azken batean harreman pederasta bat azaltzen delako, eta hori lotzen zuen Atxagak Miranderen ideiekin, ez? Nolabait ideia nihilista horiekin laburki esatearren, non gizartea arbuiagarria den eta azken batean, kasu honetan, erlazio pederasta bat den, nolabait argi bakarra pertsonaiarentzat, ez? Eta hori... Horrek ez du arbuiagarri egiten novela bera? Hori da Atxagaren tesia, neurri batean, ez da? Eta Sarasolarena, zein da? Nik zalantzak ditut, nik ez dut garbi ikusten. Alde batetik, pertsonaia azaltzen den moduan, ez dut uste, Mirandaren ideiak batzuk izango ziren, baina irakurlearentzat esango nukenik, liburu hau irakurri eta ez dut uste pertsonaia eredugarria denik, ez bakarrikan erlazio batik, baizik eta pertsonaia bera lehen esan duan moduan, hautsia dagoelako goitik bera, ez? Halako pesimismo batean. Orduan, nekez irakurlea identifikatuko da pertsonaiarekin. Gehienez eri esango nuke errukia dela, senti dezakena momenturen batean, baina hori ez da, desde luego, Mirandek bilatzen zuena. Orduanik, zalantza, ulertzen dut Atxagak esaten duena, eta badago beste pertsonaia bat, bukaeran azaltzen dena batez ere pintore izenekoa, eta hori agian izan daiteke Jon Miranderen ahotsa gehiago, eta hor zalantza gehiago ditut. Baina, liburu interesgarria da, auzi hauen inguruan hausnartzeko, nik ez dakatesi garbirik, baina Atxagarena nolabait ausartegi egiten zait, bere tesia. Bada hori, liburu bat eukiola ederra, ederrenetako bat, gure iraganean, eta bera olako eztabaidarako gai izatea. Ez gara normalak ez da horretan ere. Eskerrik asko, Beñat Sarasola.